Bueno, pixkat, aurten jaseigarren urtea Euskadiko txapelketan parte hartzen duna ralitago kotxeekin. Eta, bueno, egitea esan hori joan, beti harramunak egin da hola bat beste ikuste dugu askotan, pixkat nahi genuen ikusire bai beste gauz batzuk egiten ditugula hori jotarak, eta, jendeak pixkat sartzen joan. Eta orduan pentsatu dugu, aurkezpen txo bat egitea, ez? Txakolina eta Sagardo eta Zerosa egarritu, jendeantzako gratis jateko, eta bendik pixkatea, kotxea aurkeztuko dugu, orteko koloriak eta nola izan behar. Bueno, kotxea BMW M3 bada, kotxe zahar bada, 20 urteko kotxe bada, baina gaur egun handikan oso azkar daiteke kotxe honekin. Kotxe honekin 3 zaletik gora dazka, eta atzen trakzion ez da oso horrexea gidatzeko, baina txukun eraman ezkeo denbora oso egin daitezkeen kotxe bada. Bueno, gure asmoa temporada honetan rally eta rally sprint txapelketa osua egitea da, eta pentsatzen dut bakagun kotxeakin aurreneko iruretan karrera egon dezakeula, eta regularidadea helburutzat hartu, saber txapelketa bukeran irabazteko posibilitatea bazkau. Bueno, eskarrik asko da etortzea digak, egitea esan poza da egualdi honekin dago beste jende ikuski hemen. Eta, bueno, urtero bezala azkeneko 6 urtetan aurten Euskadiko rally eta rally sprint txapelketan parte hartuko dugu, gure BMW NRS berriarekin. Espero destapatzen dugunean gustatzea aurten egin ditu diseinu berria. Eta, bueno, esan nahi duke, naizta errotetan izan hemen kotxe barren urte ganak eta gu izan jendean aurre ikuste ganak atzetik alban asko daula proiektu beta aurre ateatzeko, ez? Eta eskerrak emateko garain, ez dakik nondik hasi berko nuken, honbeste jendei baitakat eskertzeko gaudana. Lehenik eta behin eskerrak nahi gurasoi, nahi aguantatzea dekanez, eta azkeneko honbelaztik urte komentatu nirienan rallitan hasi bergenula, naizta grazia hondik ez zitenin, beti lagundu izan dugu eta apoiatu izan dugu. Eskerrak ebain lagunak, azkenen gure taldea laguntarro bada, eta momentu txar guztitan batea gaudela eta laguntzi duelako. Eskerrak ebain, Ibanei, hortik handaola, tegiatu baineko bai, oain dela 5 urte urgentzitan ezautu ginenetik urtero guri laguntzen hon baitzaigu. Eta, eskarrak gabe beste babesle guztioi, ez? Arian Sorio, Gustaritz Arkitektura Estudioi, Igez Eraikuntza Zerbitzuei, Zubita Garraioak, Enaiz akorratzen ditin egiten zagontxetan ataz, Ide Grafiki, eta nola ez aurten gure proiektua sumatuan grupoi garai, ez? Esperoet gustatzea gure lana egiteko modua, eta gustatzea gure ekipua, eta urte asko da barramana izan alizatea. Eskerrik asko Xabi etortzeatik, eta, katxinak hemen ez dagoen, eskarrik asko katxinak txakolina jartzeatik, bodega iruetzeko aukera dakazue oso bodega ikusgarra egin bai du, Larrarte ere bai eskarrik asko zahardu ekartzeatik, eta Gorka Ziprikoa ere bai eskarrik asko zerreza ekartzeatik. Eta, udaletxe ere bai, hemen aurkezpen hau egiten usteatik. Suerte asko dakon pertsona konsideratzea. Gu nahi deuna egiteko libertatea dakau, karreretan txikitako ametsa kumplitzen nahi geha. Eta pentsatu genuen nola baite gure zoriontasun hau jende gehiago transmititu berde joula, eta nola baite jende gehiago zorion zuiten saiatu berde joula. Eta gure buelta asko eman da gero, pentsatu dugu hemendik aurrea, rally talde solidario bat izatea, esan dezagun. Eta orduan urtero elkarte solidario bat aukeratuko dugu, eta kasu honetan aurten atzegi elkartea aukeratu dugu. Atzegi da adimen urriko pertsonen Gipuzkoako elkartea, eta aurtengo rally eta rally sprint guztietan lortzen ditugun sarin erdila doaintzan emango dugu elkarte honetan. Aparte, antolatu ditugu arratzalde batzuk, behaien zentrotara bisitak egiteko gure rallytako kotxeakin, zentroetan dauden bai umei eta bai helduei ikusteko mundua gertutik nola dan, ez?